Cuba Información. No me digan más mentiroso, no me digan más. No me digan más. Kubako konstituzio berriak, zeinaren proiektua hiru hilez eztabaidatuko den herri batzarretan, bide emango dio sexu bereko pertsonen arteko ezkontzari. Nazioarteko hedabide handi batzuek albistea baliatu dute berriz ere uharteko homofobiari buruzko beldurrezko kontaketa ezaguna berregiteko. Hala, hauze entzun genuen CNN-ek gaztelaniaz egindako erreportaje batean. Décadas de persecución, represión y miedo. Entre los años 60 y 70, el régimen dictatorial de Fidel Castro persiguió a la comunidad homosexual en Cuba. Egun batzuk geroago, Kate bereko beste bideo batek are osenago buruzagi kubatarrak inoiz aipatu gabeko hitz batzuk asmatu zituen. Para Fidel Castro, los homosexuales eran un maquiavélico producto del capitalismo y por tanto debían ser erradicados de la sociedad. CNN-ek testu inguru historikora jo idu Kubaren berri ematen duenean. Ahatik, ez du berdin jokatzen tartean beste zenbait herrialde dagoenean. Kolombian, duela bi urte, Konstituzio Gorteak sexu bereko arteko ezkontza legeztatu zuen. Orduan, CNN-ek egunerokotasunari zorrotz helduta jakinarazi zuen albistea, atzera begiratu barik. Ez zien inolako gainbegiratu historikorik eman herrialde Hegoamerikarrean LGTB pertsonek jasandako bazterketari, bereizketari eta errepresio sistematikoari. Halaber, ez zuen egungo oso datu garrantzitsu batzuei buruzko aipamenik egin. Izan ere, gorroto homofobikoak eta transfobikoak 100 erailketa baino gehiago eragiten ditu Kolombian urtero. Begirada bikoitz hori herrialdearen araberakoa nahiko arrunta da beste hainbat edabideetan. Bere garaian, El País egunkari espainiarrak modu hotzean esan zuen objektibotasunez. Kolombiako Konstituzio Gorteak sexu bereko pertsonen ezkontza legeztatu du. Kubari buruz, ordea, honela dio. Konstituzioa aldatuz homofobiaz beteriko hamarkadak zuzendu nahi ditu. Era berean, Televisión Españolaren iritziz, konstituzioa erreformatzeko lehenengo izapidea onartuta, Kuba homofobia deusestatzeko bidean dago. Ondorioa beraz, hauze da. Homofobia Kuban bakarrik izan da, edo da, Kolombian esantza. Ukaezinak dira Kuba Karlo horretan egindako lege eta gizarte urratzak. Horregaitik, gero eta sinetzgaitzagoak dira uartean pairatutako sexu joeragatiko jasarpena argudiatzen duten asilo eskaerak. Berriki, Herbeheretako estatu idazkariak adierazten du Kubako LGTB komunitatea babestuta dagoela. Eta aipatu, herrialdeko gobernuak eta auzitegi gorenak ezetz esan zioten Kubako eskatzaile talde antolatu batek egindako asilo eskaerari. Gogora dezagun, Amerikako Estatu Batuetako gobernuak milioika dolar bideratu dituela urte luzez uharteko gobernuaren aurkako balizko LGTB ekintzaile kubatarrei laguntzeko. Edozelan ere, bestelako mezenas publikoak eta pribatuak ere izan dira. Besteak beste, Ford Fundazioa eta Europako Batasuna. Disidente horiek edabideetan agertzen jarraitzen dute, eta baliozko iritzitzat jotzen dituzte. Alabaina, diskurtso zaharkitua erabiltzen dute Kubako gizartean jasotako aldaketa nabarmenak nazioarteko iritzi publikoari eskutatzeko. Horren arira, ez da harritzekoa Villa Clarako balizko ekintzaile honen gezur biribilak entzutea telebistan. Cuba es un país donde se carece de libertad de expresión y el ser homosexual, el expresarte como tal, se considera un delito. Baina nazioarteko prentzak oso gutxitan jotzen ditu interesgarritzat borrokan urtean daramatzaten ekintzaileen iritziak eta bizipenak. Hots, Kuban LGTB kolektiboko pertsonek bizi izan dituzten aurrerapenen benetako sustatzaileen esperientziak. El mundo tiene una mirada que no es la real de Cuba. En Cuba hacemos muchas cosas, quizás todas no sean perfectos, pero la sociedad civil y las redes sociales trabajan en pos de que todos tengamos una Cuba inclusiva. Y sería bueno que las personas supieran qué hacemos los jóvenes en Cuba. Hori adierazi zion Cuba Información TV-ri Pavel Leibak, osasunaren eta sexu eskubideen aldeko gazte kubatarren sareko kideak. Emango dute CNN-ek, Televisión Españolak edo El Paisek haren hitzen berri?